Hasteko moduan gaude? Bai, primeran. Egun on guztioi eta ongi etorri gaurko agerraldira. Ohikoa den bezala gaur Gobernu Kontseiluan jorratutako gaien berri emango dizuegu eta baita bestelako gai garrantzitsuen inguruan. Bi gai dauzkat gaurkoan azpimarratzeko. Lehenengoa irailera arteko zerga bilketa eta bigarrena argazki lehiaketa. Lehenengo gaiari helduz, irailera arteko zerga bilketa, zerbait azpimarratzekotan esango nukeena da pandemia aurreko datuetara iritsi gerala zerga bilketari dagokionez. Zerga bilketan orain arte irailera artean edo urria artean 18,9% igo da 2020arekiko eta 2019arekiko 4,7ko igoera izan du zerga bilketak. COVID aurreko garaiarekin alderatuta, 4,7ko igoera izan du zerga bilketa metatuak irailera artean. Datuak azalduko dizkizuet. Gipuzkoako zerga bilketa metatua beraz irailera arte 18,9 hazi da 2020arekiko. Beraz, orain arte 3.425,6 milioi euro bildu ditu Gipuzkoako foru ogasunak. Pasa den urteko epe berean baino 511,7 milioi euro gehiago. Kontuan hartu behar dugu noski, aurreko urtean COVID-19ak eragina izan zuela diru bilketan, bete-betean, orduan jarduera ekonomikoa kaltetu egin zuela eta gainez horrez gain neurriak hartu genituela ogasunetik enpresak eta norbanakoak laguntzeko, autonomoak, enpresa txikiak, enpresa ertainak eta abar, eta horrek ere noski eragin handia izan zuela. Baina edozein kasutan egoera ikusi duzute nabarmena dela, 18,9 hazi da zerga bilketa irailera artean. Zerga nagusiak azalduko dizkizuet, PFSaren kasuan 9,4 hazi da, lan etekinen atxikipenek 9,7 egin dute gora, bezari dagokionez 23,8ko igoera izan dugu eta sozietateen gaineko zergetan hazkundea nabarmena da 70,3ko hazkundea izan duelarik. Baina hemen arrazoi bat badago, alegia ez da soilik COVID-19aren egoera kontuan hartu behar dana kasu honetan, baizik eta orduan asko malgutu genituen epeak, eta beraz orduan urrian ordaindu ziran asko eta asko. Beraz ezin dugu alderaketa homogeneo bat egin, hori kontuan hartzeko eskatzen dizuet. Urrian bai, edo azaroan egingo dugu orduan bai, konparaketa homogeneago bat. Orduan asko eta asko atzeratu egin zialako, aurten abuztuan ordaindu zirenak iaz urrian ordaindu zirelako. Datuen irakurketa bat egin beharko banu, noski datorren lehengo urtearekin alderatuta esango nukena da ekonomia bide onetik doala, noski. Eta gure ekonomia eta gure enpresak gogotik ari direla lanean eta indartsuak direla momentu honetan. Baina orain arte egin dudan bezala, interesgarria dena da 2019ko datuekin alderaketa egitea. Alegia COVID-19aren aurreko egoerarekin alderaketa egitea. Gogoan izan 2019a urte errekorra izan zela, bai? Eta 2019arekin alderaketa egiten dugunean, zerga bilketari dagokionez irailera arten igoera 4,7koa da. Alegia 144,2 milioi euro gehiago bildu ditugu irailera bitartean. Hori da azpimarragarriena gure ikuspegitik. Momentu honetan, pandemia aurreko erregistroak hobetzen ari gara. Eta hori benetan oso datu esanguratsua da. Eta gainera hori egiten duen lurralde bakarra da Gipuzkoa. Hori beraz gaur egiten dugun irakurketa eta etorkizunari begira esan dezakeguna da jarduera ekonomikoaren alde lanean jarraitu behar dugula. Izan ere zerga bilketak hobera egiten duen heinean, hor ere gure baliabide propioak indartuko ditugu, alde batetik ekonomia suspertzen laguntzeko eta bestetik noski gizarte politikak ere sendotzen juteko. Eta horrekin gizarte kohesionatuago bat lortuko dugu eta horixe da hain zuzen ere Gipuzkoako Foru Aldundiaren kezka nagusia. Badakizue, legealdi hasieran esan genuela gure erronka nagusia zela Gipuzkoa izatea desberdinkeria gutxien izango duen lurraldea Europan eta noski horrekin mundu mailan. Eta guk 2022ko aurrekontua prestatzen ari gera momentu honetan, horixe daukagu hain zuzen ere kontuan, alegia desberdinkeria borrokatzea eta gizarte kohesioa sendotzea. Eta horretarako ezinbestean zerga bilketak ona izan behar du, ekonomia indartsu bat behar dugu horretarako. Hori beraz gaurko lehenengo puntua, zerga bilketari dagokionez, eta noski berri onak dira. Bigarren puntua, argazki lehiaketa, badakizue urtero urtero eta aurten bosgarren edizioa dugu, argazki lehiaketa bat egiten dugula Gipuzkoako Foru Aldundiaren egutegia osatzeko. Eta aurten ere horrelaxe egin dugu. Leloa izan da Gipuzkoa mugimenduan, horrekin adierazi nahi genuena zan COVID-19 oste honetan nun jendeak arnasa behar zuen eta jendeak mugimendu hori eskatzen zuen, hori irudikatzeko eskatu digu gipuzkoarrei. Eta 600 argazki aurkeztu dira, 600 argazki jaso ditugu. Lehiaketa honetan 4.000 euro banatzen ditugu, 1.000 euro sari nagusia jasotzen duenarentzat izaten da, 1.000 euro horretarako izaten dira, eta argazki nagusia edo lehenengo argazkia berak izaten du. Eta gero hileka 250 euroko sariak dira, 12 bider. 250 beraz, hilabete bakoitzeko 250, eta gero azalean lehenengoan 1.000 euroko saria jasoko duena. Horiexek gaurko gobernu kontseiluan jorratu ditugun gaiak besteak beste, gai nagusiak. Y resumidamente en castellano les diré que en el Consejo de Gobierno de hoy hemos abordado dos temas, bueno, son dos temas los que les queremos dar a conocer después del Consejo de Gobierno de hoy. El primero de ellos tiene que ver con la recaudación hasta el mes de septiembre y la otra con el concurso de fotografía que suele realizar la Diputación Foral de Guipúzcoa estos últimos 5 años. Bien, el primero de los temas, y el más importante, evidentemente, sí quisiera subrayar que la recaudación hasta septiembre en Guipúzcoa sigue mejorando los datos previos a la pandemia. No ya los de 2020, sino los datos previos a la pandemia. Hacienda ha recaudado un 18,9% más que el año pasado, año de COVID, y un 4,7% más que en 2019, es decir, un año pre-COVID y un año récord, insisto. Como venimos diciendo estos últimos meses, era de esperar que la evolución de los principales impuestos fuera a mejor, evidentemente comparando con el año anterior, y desde luego muestran unos crecimientos significativos con respecto al año 2020. Es algo natural, puesto que, insisto, estamos hablando de un año de pandemia. En el caso del IRPF ha subido un 9,4%, las retenciones por rendimiento del trabajo han aumentado un 9,7%. En cuanto al IVA, la recaudación ha subido un 23,8% y el impuesto sobre sociedades un incremento del 70,3%. Pero, insisto, esto no solamente tiene explicación por ser un año de pandemia, sino porque aquello que nosotros fuimos realizando o fuimos muy flexibles en Hacienda en relación a los abonos que se debían realizar, tanto empresas pequeñas como autónomos, microempresas y demás, lo que presentaron en octubre el año pasado, nosotros este año lo hemos recaudado en el mes de agosto, por lo tanto no se puede hacer una comparación homogénea. La podremos hacer en el mes de noviembre, pero en este momento es imposible de realizar, puesto que sus pagos los fueron retrasando y los hicieron unos meses más tarde. Lo que podemos decir es que la economía guipuzcoana se está recuperando a buen ritmo, y desde luego, sobre todo si comparamos con los datos del año 2019, que, insisto, vamos mejorando esos datos de épocas pre-COVID. Es la mejor noticia que les podríamos dar y esperamos que en el futuro podamos seguir por ese camino, porque seguimos recaudando cada vez más recursos, será más fácil tener los recursos necesarios para luchar contra la crisis y, por otra parte, también por tener una cohesión social mayor y una mayor protección social, que es el reto fundamental de la Diputación Foral de Guipúzcoa, es decir, seguir luchando contra la crisis, seguir apostando por la promoción económica y seguir apostando por la protección social y así conseguir una mayor cohesión social y conseguir también nuestro reto fundamental, que es que Guipúzcoa sea el territorio con menos desigualdades en Europa y, por tanto, también en el mundo. El segundo tema que les queríamos dar a conocer hoy tiene que ver con el concurso fotográfico de la Diputación Foral de Guipúzcoa. Saben que estos últimos 5 años hemos realizado este concurso para la elaboración de nuestro calendario. Vamos a repartir 4.000 euros en premios, 1.000 euros para la fotografía que vaya a ganar este concurso, que será la fotografía de portada, y 250 euros por cada una de las fotografías que acompañan cada mes. Se han presentado 600 fotografías, por tanto es un número importante, y el lema principal era Guipúzcoa en movimiento, que era probablemente lo que más echábamos en falta durante la pandemia, el poder movernos. Es lo que hemos pedido a la ciudadanía que represente mediante sus fotografías. Estos son los temas que queríamos dar a conocer en el día de hoy. Galderaren bat izango bazenute, erantzuteko prest naukazue. Bai, Bai. Bueno. Bai, kontutan edukita, 2019ko datuak hobetzen ari dirala, eta urte hura, zuk esan bezala, aurreko marka guztiak hautsi zituen urtea izan zala, ze azalpen ematen diozue? Jakinda, pandemia garaian enpresa dexentek itxi egin dituztela ateak. No, aztertu duzue hori? Guk egiten dugun azterketan ikusten dena da, eta gaina, nik uste dut, horrela azaldu dizuedala, horrek esan nahi du ekonomia indartsu dagoela momentu honetan, orokorrean. Ekonomiak indar handiz jarraitzen duela, alegia COVID-19 ostean ekonomia oso indartsu dagoela eta jarduera ekonomikoak ere horrela jarraitzen duela. Nik uste dut horretan danok egin dutela ekarpena, enpresek egin dute, administrazio publikoek ere egin dute, eta beraz bide horretatik jarraitu behar dugu. Ze zerga bilketa ez da bakarrik, datu on bat eta honen inguruan berri ematen dugu eta aurrekontua borobilagoak dira, baizik eta horrek esan nahi duena da helburu nagusia lortzen dirala gizarte bezala. Alegia, ekonomia, lehiakor batekin lortzen duguna da gizarte kohesionatu bat, eta hori ez dugu ahaztu behar, horixe dala helburua. Aberastasuna sortu, banatu eta lurralde orekatuago bat edukitzeko. Horixe da, berri on nagusia. Eta arrazoia ekonomia ondo dagoela. Bai, bestalde, atzo Aintzane Oiarbidek aipatu zuen, baina badakizue noiz ailatuko den, epaiagiria, alegia peajeak kobratzen uzteari ekiteko edo? Ediktua atzo iritsi zen. Maiatzetik zai egon gera, eta ediktua atzo iritsi zen, eta beraz, hori horrela jasota guk Gipuzkoako, boletinean argitaratu behar dugu, agindua iristen da hori horrela izan dadin, eta hori argitaratzen denean, argitaratuko dugu ostegunean, eta beraz, asteazken eta ostegun arteko gau erdian utziko diogu peajea kobratzeari. Badakizue, peajea kobratzeari uzteko agindu horrek iritsi behar zuela, ediktu horrek iritsi behar zuela, maiatzetik zain geunden eta atzo iritsi zen. Beraz, aste honetan bertan peajea kobratzeari utziko diogu. Asteazken eta ostegun arteko gau erdian. Eta argitarapena ostegunean bertan, egun horretan ditu, ondorioak. Bai, el edicto llegó ayer. Saben que desde el mes de mayo estamos esperando a este edicto. Es la orden que da el Tribunal Superior de Justicia del País Vasco para que se deje sin efectos la segunda norma foral. Por tanto, la noche del miércoles al jueves, a las 12 de la noche, dejaremos de cobrar el peaje. Y se publicará, por tanto, esa orden en el Boletín Oficial de Guipúzcoa el mismo jueves, que es el día en el que tiene efectos. Beste galderaren bat? Bai, Mikel Mujikak Noticias de Gipuzkoatik, pixket, leheno euskeraz erantzun duzunan antzeko galdera da, baina... Que alguien me explique cómo es posible que batamos récord de recaudación en esta coyuntura. ¿Era esperable? ¿Es una sorpresa? ¿Cómo se le puede explicar esto a un ciudadano de a pie? ¿A mí mismo? ¿Es un oasis? Para dar una explicación a una persona, a una ciudadana de a pie, pues probablemente se necesitará igual también un poco más tiempo para explicar, porque saben que los economistas son personas expertas en dar una explicación una vez que pasan las cosas, o eso es algo que escuché a una persona del ramo, ¿vale? Y con todos los respetos lo digo. Yo la lectura que hago es, y estamos, insisto, estamos a mes de octubre, estamos hablando de la recaudación hasta el mes de septiembre, desde luego los datos hasta ahora son muy positivos y esperemos que así siga siendo. Es verdad que en la comparación que hacemos también todavía faltan datos para que la comparativa sea homogénea. Insistía que hay muchas empresas que hicieron su declaración en el mes de octubre del año pasado y, por tanto, para hacer una comparativa homogénea hay que esperar. Pero el hecho de que sigamos mejorando datos del 2019, un año récord, pues desde luego son datos muy positivos. Y por tanto yo creo que son datos para la esperanza. Y la esperanza también, y los datos positivos también, Crea movimiento también en la economía. Yo creo que después de un año de COVID en el que ha habido tanto sufrimiento, tanto por parte de personas como también por parte de empresas, ¿por qué no? Bueno, pues la economía sigue estando viva y bueno, sigue habiendo movimiento. Esa es muy buena noticia. Y creemos que así seguirá siendo, pero saben que las crisis económicas llegan sin previo aviso, de la misma manera que ha llegado el COVID-19, es decir, hace no mucho tiempo sabíamos que a las crisis, como suelen ser cíclicas, sabíamos que en algún momento iba a llegar. Lo que no sabíamos de ninguna manera era que iba a llegar en forma de virus, y así llegó. Por tanto, probablemente la explicación se la podré dar después de un tiempo. Lo que sí le puedo decir es que desde luego la economía en este momento está en buen momento y que nos tiene que pillar la siguiente crisis o nos tiene que encontrar la siguiente crisis en una situación financiera fuerte, que es lo que nos ha salvado también en este momento. Yo creo que en eso hay que insistir. Es buen momento, hay que seguir por esta senda, hay que seguir trabajando por este crecimiento, pero insisto, lo que nos ha salvado en parte también, y a mucha gente ha salvado, el tener una situación económica sólida. Yo creo que eso también tenemos que seguir teniéndolo en cuenta, ¿eh? Igual que en una casa, igual que en una familia, también en la empresa y en la administración. Nos tiene que coger la siguiente crisis, nos tiene que coger preparados y preparadas. Bai, pregunta Mikel otra vez si nos ha sorprendido, si ha sido una sorpresa el dato. Bueno, la recaudación estos últimos meses estaba siendo positiva también, con respecto al 2019, es decir, no es el primer mes en el que comparativamente con el 2019 los datos son positivos, ¿vale? Por tanto, bueno, lo que sí nos ha sorprendido es que, bueno, pues esto se mantenga en el tiempo y que además es el único territorio en el que esto sucede. Por tanto, bueno, pues yo creo que también en este caso debemos sentirnos satisfechos y satisfechas de que el comportamiento de la economía, que el comportamiento de las empresas, bueno, pues, sea tan bueno y que eso evidentemente redunda en un mayor empleo. La tasa de desempleo que tenemos en Guipúzcoa comparativamente con los territorios del entorno es mucho menor. Y eso es, bueno, pues nos sitúa en muy buena posición para hacerle frente al futuro. Es algo de lo que debemos sentirnos satisfechos y, desde luego, seguir trabajando en este camino, siendo también prudentes a su vez, que es lo que caracteriza, ¿no, al perfil guipuzcoano, en este caso, desde luego a nuestra administración, y siempre habrán oído a los últimos diputados de Hacienda, el actual y el anterior también, hablar en esos términos, es decir, las cosas cuando van bien, bueno, pues hay que, ¿no, hay que seguir por ese camino, pero evidentemente siempre con mucha prudencia es lo que caracteriza a la Diputación Foral de Guipúzcoa y seguiremos así. Y es lo que pedimos al resto. En cuanto a los peajes para camiones, ¿cuánto tiempo calculáis que hará estar fuera de uso hasta que se apruebe la nueva norma foral en juntas? Bien, ayer la diputada Oyarbide dio explicaciones en las Juntas Generales de Guipúzcoa, puesto que ayer presentó la tercera norma foral. Nosotros el edicto lo recibimos ayer, dejamos de cobrar el peaje la noche del miércoles al jueves. La norma foral, la tercera norma foral, se tiene que aprobar en las Juntas Generales de Guipúzcoa, es algo que no está evidentemente en nuestras manos, lo tiene que aprobar el Parlamento guipuzcoano. Calculamos que eso puede suceder a finales de año, ¿vale? Según los cálculos que tenemos, podría suceder a finales de año, pero evidentemente es algo que les compete. Y luego, a partir de ahí, la licitación para las infraestructuras está en marcha. Calculamos que más o menos harán falta unos 12 meses. A finales del año 2022 podría estar en marcha de nuevo. Creo que es factible decir que a finales del 2022 podríamos tener de nuevo un peaje en Guipúzcoa para financiar la construcción y el mantenimiento de las carreteras de gran capacidad. No olvidemos que el peaje está para eso, para financiar la construcción y mantenimiento de carreteras de alta capacidad. Beste galderaren bat? Bai. Bueno, 2022ko 2 hilabete barru ez, 14 hilabete dira. Bai. A ber. Bueno, atzo Oyarbide diputatuak bere azalpenak eman zituen Gipuzkoako batzar nagusietan, izan ere hirugarren foru araua batzar nagusiek onartuko dute, hala nahi badute. Printzipioz gure aurreikuspena da urte honen amaieran onartuko dela hirugarren foru arau hori, nun N bat osoan eta Gipuzkoako A15ean peajea ordainduko dan, bere ibilbide osoan. Hori urtea amaitu baino lehen onartuko delakoan gaude, baina gero azpiegiturak ere martxan jarri behar dira, erosi egin behar dira, martxan jarri behar dira, eta aurreikuspena da, 2022ko bukaerarako izango ditugula azpiegitura horiek martxan, peajepean jarriko dutenak bat nazionala eta A15aren Gipuzkoako zatia, eta lehen esaten nuen bezala, ez dezagun ahaztu peaje horiek direla errepideak. Egin eta mantenimendua ordaintzeko. Errepide horiena, bai? Bestelako galderarik? ¿La Diputación ha recibido solicitudes de devolución de los peajes pagados hasta ahora? Ni dakidala, iristekotan oso oso eskasa izan da, iritsi den kopurua. Beste galderarik ez dago. Bueno, beraz, eskertzea besterik ez zait gelditzen, Eta egun ona izan dezazuela danok.